Ongi etorri gure emanaldira. Ilusioz prestatu ditugun abesti hauek zuei eskaintzeko. Beraz, gozatu, ondo pasa eta gurekin abestera animatu. Jarraian abestuko ditugun 2 kanta Zumaiako 2 taldeek eginak dira.
Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak bai dira zurekin batera. Elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, bezarkatu zure harinak. Ta amestuko dugu hobean, horretik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zurekin batera.
Euskara debekatuta zegoen duela urte batzuk, baina autonomonei, gurasoi eta batez ere irakasleei esker lortu dugu euskara hitz egiten jolastu eta bizi ahal izateko. Gure esku dago, orain hitz egin ezazu euskeraz.
Bueno, arratsalde on danoi, ze moza bete, ondo? Bai. Bueno, gaur, ez dakit badakizue, baina dia oinatzen urtiak, da hola... Hor... Orduan, oinatz, etorriko zehonean, mesedez? Venga, oinatz. Apa, oinatz. Bueno, orduan, abestuko diu dano batea. Venga, ba, Zoriona. Oso ondo, eta bueno, oain bai, bukatzeko azkenengo abestia joko deu, baina hortako berdeu zu edano laguntza, bale? Bai, abestuko zu gurekin? Bai, bale, Bizitzak kantu bada, guretzat hain justu, neska mutilak hori dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez du